Utzegin Mario. Horrela, zenbat dituzu? Horrela oso ondo, horrela bai. 3 urte. eman zure Zorionak, Mario. Bueno, Mario, zenbat urte bete dituzu? Mario, 3 urte bete ditu. Ba, bi eta hiru. Zenbat, Mario, zenbat? Hiru. Hiru. Eta bestuko diogu, bale, denok, Bat, bi eta hiru. Zorionak beti. Zorionak zuri. Zorionak beti. Zorionak beti. Ui? Itzali da? Ai! Oi. Mario, itxain behar dezu, aizu! Itxain behar dezu! Ala, itz metxeroa zuri eman dizut. Zuri, zorionak beti. Zorionak, Mario. Zorionak beti. Egin put, Mario! Put! Zuzara, Mario, Nora? Nora? Zuetzea, Mario? Nora? Zuzara, Nora? Eta gaur tokatzen zaio Mariori? Gure Nora, artista Mikel. de la pista. Bat, bi eta hiru. Venga, Mario, egin put. Zara! Ila zorion dizugu eskaintzen, beste urte berri bat duzulako hasten, baietz asmatu zenbat dituzun betetzen, zergatik ez ditugu txalokatzen batzen. Hiru, Bat! Bi eta hiru! Osoa zegoen? Osoa zegoen? Osoa? Ura! Bai? Ez, bai?